Edurne eta Goiko finaletik kanpo zaudete. Traiektu dana nehazo dedikau nire laguna dagoela zeruan. Lucia eta Urki. Urkirik gabe tenintzan hemen egongo. Aurrenetik bukaera unkarrak. Oso berezia izan da egin duzuen lehiaketa. Bea, Tania! Begiratu Asierrek zekallo dauka. Exagerau. Baserria saioko irabazleak Asier eta Tania, zorionak! Ez dut sinisten. Aita! Gabon Euskal Herria ongi etorri azken baserria zuzenean saiora. Heldu da eguna. Azken negutegia izango da. Lehiakide guztiak hemen izango direlako, jakina finalistak ere bai, eta txapeldunak, irabazleak, bikote irabazlea hemen izango da. Asier eta Tania asko komentatzen ari dira, nola helduko diren, hemen argazkian ikusten ditugu, justo txapela hartu zuten une horretan. Platoan zuzenean sartuko dira 24 minutu gaueko 11 izateko. Hori bai, lehiakideak behar ditugu, sar daitezela. Txalo handiak, mesedez, Aitziber eta Inigo. Miren eta Marko. Unai, Eneko. Bidane, Camilo. Zigor eta Esbeta. Maider eta Telmo. Jokin eta Andrea. Itzaskun nahi. Eta Petatu eta Inize. Ongi etorri lehiakideok. Ongi etorri azken negutegi honetara. Konturatu zarete? Bai, ez da? Bi utxune daudela. Bueno, lehenik eta behin, mireni musu handi bat bidali nahi diot. Azken momentuan makal gaizki sentitu da, ez da larria, baina etxean dago hemendik musu handi bat eta txalo bat zuretzat ere bai. Miren! Eta bidaneren ondoan beste utxune bat ikusten dugu, ez da? Karo, Camilo ez dago, Camilo non dago. Gabon, Camilo! Gabon! Camilo, txalo hau zuretzat! Non zaude, esaidazu zergatik ez zauden hemen? Ninago herbeeretan lan egiten. Lan egiten eta horregatik ezin izan duzu etorri. Ez diateman libre eta ezin izan dut joan. Bueno, gutxienez hemen zaitugu, musu handi bat zuretzat ere bai, eta txalo handia ere zuretzat! Baserriak duen familia honetako partaidea zarelako, eskerrik asko. Bueno, hemen ere solaskideak prest dauzkagu, gure katedra osatzen duten solaskideak. Xabi, Gabon! Izeta, Gabon! Manzitsidor! Padilla! Nerea! Jose! Amaia! Eta Biurri! Prest daukagu dana! Padilla, azken negutegia, azken baserria zuzenean, azken kamiseta daukaz. Begira, gainera, gaur denek sinatu diate, oia denek, bera. Hemen txe, hau niretzat, hau ez zozketatuko, sentitzen dut, ez, hau niretzat. Kriston denboralia izan dalako, eta onenak dialako. Hau gordeko duzu orduan, zure? Hau niretzat. Oso ondo da. Hor, sinadura guztiekin. Hau bazuek. Bueno, gorko, azken negutegi honetan, baserria zuzenean, sorpresa ugari baditugu. Sorpresak direnez ez ditut orain esango. Esan dezakedana, 24 lehiakide hor izan dira, gure protagonistak dira, bigarren ediziokoak. Baina gaur bi nabarmenduko ditugu. Biak dira baserritarrak. Eta bien inguruan asko hitz egin da. Asier, irabazlea, eta Jokin. Jokin eta Asier. Askorentzat, liderrak izan omen dira. Eta hemen, gure platoan zuzenean, Asier.
eta Jokin aurrez aurre jarriko ditugu. Asierrek txikira sekulo ez du jokauko. Ua ez da hona etorri bigarren horiugarren eitia. Jokin demostra dau templea bat, jakinduria, demostra dau abilezia. Asilatik pike pixkate ondo dela ustez, guguten artia. Irabazi dugu, kriston subidoia izen da, bikote fuerte bat, etxera gotatik. Zer deritzozue horri, Asier eta Jokin aurrez aurre. Euren artean konpondu gabe egon diren gauzak konpontzeko aleginetan akaso ikusiko dugu, Beste gauza bat, badakizue gainera, desafioa. Batzuek uste dute, pasaden igandekoa izan dela azken desafioa. Ba ez, azken desafioa hemen egingo dugu sokatiran. Gorriak eta urdinak eta gorriak. Apostuak egin dituzue, zein izan daiteke irabazlea? Ba, aplikazioan ere zuen apostua egin duzu eta gero hemen realitatea ikusiko dugu. Hori beranduxeago izango da. Adi, maitiok, hau mezu berezi bat da. Zeren ikusentzule guztiei eskerrak eman nahi dizkiet. Hor egon direlako, batez be euren fideltasuna erakutsi dutelako astez aste. Baina hoien artean, hemen ikusten ditugunak nabarmendu nahi ditut. Batzuk dira, Txiolandian, Twitterren, zuen abentura jarraitzen egon dira eta baserria zuzenean debatea astero jarraitu dutelako. Are gehiago, nik badakit momentu honetan talde bat egin dutela Twitterren eta hau komentatzen ari dira. Mesedez, baserri zale, txiolari guzti horientzat, txalo handi bat maite zaituzte! Protagonistak, hemen batzuk ikusten ditugu, baina badakizu finalistak, 3. postuan gelditu ziren, azken finalean. 3. postua ona da, baina ezakite eurek ze uste duten. Sar daitezela gure platoan, Edurne eta Goiko! Goiko eta Edurne! Kaixo bagor, esteri! Esteri! Ai, ama! Bueno, esan beharko genuke, bikotea osatu dute, baina hauek ere historia egin dute, zeren bikotea baino 3 izan zarete. Lai non dago? Non dago? Lai jende asko galdetzen du. Etxien dago. Ondo dago, ez da? Bueno, finalean, baserriko finalean sartu den lehen txakurra da. Hori da. Beraz, berari ere zorion. Baserri newsetan jarri zauen mesuren batera uste dut. Edurne eta Goiko. Edurne, ze moduz? Ongi. Ni lasai aizkorarik ez dagoelako. Bueno, lasai, gainakoan ere lasai. Bai, lasai, borola txantxatan zen. Gero agian beste errintzi bat edo, egingo du gure Edurnek, auskalo zer gertatuko, zen bai esaten dute. Ikustezagun, zuen finala edo finaleko lehenengo zati hori nolakoa izan den. Edurne eta Goiko finaletik kanpo zaudete! Eskerrik asko denagaz, txike. Niretak izan zara pareja bat, nik uste dut parejarik onena. Hasieran ikusten zen urduriago zegoela, orain lasaitu da. Eta nire transmititu ditazkenean bere lasaitusuna eta oso pozinago berarekin. Etxian ikusten duztien nian, esan bada, hau ez da nire Markel, Goiko, Uste bikote bezala oso gi funtzionatu dugula. Nire traiektu dana nezaz dedikau nire laguna dagoela zeruan. Eta beretako. Nik uste beti dauela nirekin, nire ondua, eman duztela injarrasko. Nik nire familiari, batez ere Mikeleri, berak esaten zidan, ama, zu finaleraino iritsi behar zara. Ba, ala da, iritsi naiz finalera, así que ni nire familiarentzako. Eskuminak eta musu. Hunkigarriak oso, momentu horiek, Edurne familiari dedikatu nahi zenion finala eta Hori da. dedikatu diozu, ez da? Dedikatu dinon azkene, finalera iritsi ginen, eta, eman eskerrak denari, niri animoak eman didaten guztiei, lagundi didatenak programara aurkeztera, eta denari eskerrak eman, eta oso pozik iritsi garen tokiraino iritsita. Hor ikusi dugu iruditan, Goiko, asko unkitu zinen, hor goian,
daukazun lagun horri dedikatu nahi izan diozu. Jon Anderrei dedikatze dutzat hau, ezin izan da garaipena dedikau, baina, bueno, nik uste dut oso arroengo da nitaz, eta... Zein izan da zuen sekretua? Asko hitz egin da zuetaz. Edurne Lasaia, Goiko Urduria, ez dakit kombinaketa ona osatu duzuen. Bai? Urduria, ez que ba. Edurne, zein da zuen sekretua? Sekretua... Finalera heltzeko alegia. Sekreturik ez da izan. Nik uste azkenen, baserritarra, ni nahiko ona sentitzen naiz ni ere, azkenen baserri munduan asko ibilia naiz. Eta gero, desafiora eta joaten ginenean, nire moduko probak tokatu dira, nik banekien gutxi gora bera nola moldatu oitan, da gero Goikoren laguntzakin, nik uste oso egin ditugula. Ikusle batzuek esaten zuten sare sozialetan, daltonikoak bihurtu gara, zeren aste batean ikusten genituen urdin kolorez eta gero gorriz. Ni daltonikoa naz, Zu daltonikoa zara. Goiko, zer nolako esperientzia zezuek? Bueno, beste batzuek ere antzeko esperientzia izan dute, nahi eta Izaskun, ez Izaskun ez, Tatania, egia, Joareagatik. Zuentzat, zer nolako esperientzia izan da? Nola markatu duzuen ibilbidea talde zaldatzeak? Nietako uste egon zala puntua eta parte moduen, ez? Nik uste urdinetan, eman ginula dana bebai, baina igual ez ginula inbeste destakau, porque hor zazen zezen batzuk ziela urki eta jokin, eta nik uste dut... Zezena, hemen begira. Zezenak ziren, hau da. Gu igual... Goiko, egon zarete hor estalian, edo itzalen. Moduen gazen. Baina hori nola esaten duzu, amorratuta, amorru pixka batekin? Estalianik ere ez nuke esango. Azkenen ikusi da, bigarren asterako hasi ginen desafiora joaten, eta hortik beste astean ere desafiora joan ginen, baserritarren batzarra nire burua ere aurkeztu dut, eta gero beste bi desafio ere jokatu ditugu, da irabazi, ordu nik uste ez garela sentitu. Baina hemen komentatu da, debate honetan asko komentatu dute, zuek gorrira pasatu zinetenean orduntxe atera zenutela zuen indar guztia, eta garaipenak lortzen, baina garaipenak lortzen... Programa osoen eman dagoela berdina, maila berdina, baina igual gorrizetan igual destakau ginula, geixo, apurtxo bat. Nik uste gorrian tokatu zen justu egun hortan prueba hori, da suertea izan duzen gubie bikote bezala gelditu ginela. Ezango da antzezen handirik ezagoelako, edo antzezen handiegia delako, edo... Eurak gorriko idi hau handia da eta horrez, edo... Ez, nik uste urdinan ere gure lana atxugu nahi dugula, esaten dizut, urdinakin ere joan ginen 3 desafiotara, bietan ez ginuzen hartu gorrikoak, eta gero bestea txabolana urdinakin egin. Aber, gure katedrako solaskidek zer uste duten, Padilla, Izeta, Nerea, Jose, Padilla? Nik uste, egia dela, azken txampa honetan destakatu bezuela gehien bat, behar badakuk hola somatu izan du deu. Horrek ez duzan nahi gorrietan pertsona liderik etzeonik, baina, bueno, uste zuek ondotu hori zaizuela beste taldera pasatzia pixat gehiago destakatzeko. Beste? Nik uste oso zai dela baserrin bertan barrun, auzolan proban daula, jende askokin destakatzea. Eta justo Goiko komentatu bezala, jokin da urkion da hor. Gero, jendea eroitzen jundan einen, zuek gehiago ikusitzen zuen, jende gutxi guztiolako, eta bi ekipotan baita erakutsi zuelako. Baina, hasieran nik plato honetan, altzari hitza entzundun Edurneren gatik. Ala ez? Bai, totalmente, nik uste... Batek nik ez dut esango nok, baina batek esan zuen. Nik uste nik aipatu nola huetako batek. Zuk aipatzen duzula uste dut Padillak esan zuen. Nik esan nun, Edurne altzari izan zela ziren, nire ustez, ala da. Baina gero, azkenian nik hauaitxi behar izan dut, ze benetan flipatin dut, azken txampa hortan atea dunakin. Goiko bideo gehiotan ikusi izan du deu, eta arrun nolabait Andrea eta Luziakin jokua mandu baita, baina Edurne nik ez dut ikusi azken txampar arte. Baina onartu du. Eta ez jertxea aldatu du. Gaurkoan jertxea aldatu du Padilla. Bai. Baina berarekin ados nago zentzu horretan. Ikuste dute azkenean Edurne izan da pixkat altzaria, baina transformerra, ez da? Ematen du olako aulki izatar, baina gero de repente ez dakit, kristo noe batean transformatu iten dena. Baina bai ikusi Ni altzaria ez nuke esango. Nik ere ez, beak esan du ez. Esan dizuet oraintxe bertan, bi desafiotara aurretik joan ginen, ez gintuzten hartu,
gero bestean ere, beste desafiore jokatu ginen, irabazi ginen. Baina, precisamente horregatik, baserritarren batzarren, bai ikusi zintu dela, askotan, bai, baita, baina oso isilikan, beraiek besteek esate zutena pixkat onartzen, eta horrik ikusi dudanani da, beste talde urdinen, baserritarren batzarran, zuek bidaltzen zituztela desafiotara, eta ez bere burua aurkeztuz, ezta? Beraiek hobeagoak baldin baziren, hobeagoa baldin bazal taldearen zat, beti zue juntzeate edo izaskunetan nahi ere Baina hori ez da gu alzaria izatea. Nik uste hori dela, indartsu horiek ez jartzea bere burua. Hori da oso desberdina. Bai, zuk hori esan eta Jokinek azenolako arpigia jarri duen. Kaixo, Jokin. Ez orain hitz egin, mesedez, momentutxu bat. Ez orain ez, baina hitz egingo duzu, jakina. Goiko sorpresa bat daukazu. Guztiontzat. Edurnentzat bat ez be? Bueno, a ver, Oio. Bertxo bat indotzut, eta zuretako, bale? Nik baserria ezagutzeko jaso nuenean deia, aprobarako gogoz nengoen, esango dizutegia, programa hontan jaso dudana, horixe zen nire naia. Lengo hoiturak berreskuratu, bizikidetza taleia, kalekumeak buru harinak, basokoak buru gogor, alata ere ardo uralez, ondo nahaztu gara hor, azkenerako moldatu ia, azerretu gabe inor, berriro pasa nahiko nituzke, alako 11 opor, baserritarrok artezta eroso, lanak lehiako reginez, ez dakigunak gobernatuaz, agitz borondate finez, zerbaitik azten ibili gara, nekean eta ezinez, pena bat daukate Edurne izorrau, nola ordaindu jakinez, Edurnen gandi jaso dudana, daukat eskertu beharra, gora emazte baserritarren, jakintza eta indarra, sentitzen ere hasianago, naturaren deia darra, zure laguntza egin dezaket, kriston txaola egarra. Ondo! Ez da gitarrintzia iten. Baina emozionatuta zaudi. Hombre, pentsatu. Polita izan da oso. Pentsatu, bai. Polita izan da. Dani baserritarra. 7 minutu, 11 izateko. Baserritar onena eta kaletar onena zuek aukeratu dituzue. Aplikazioaren bidez. Gaur jakingo ditugu zeintzuk diren. Edo gaur jakingo dugu zeintzuk diren. Baserritarren artean ikus dezagun boto gehien jaso dituzten hirurak zeintzuk diren. Izaskun jo. Jokin, Edurne eta Asierren artean. Ona, hor zaude eta aukerak dauzkazu. Oida. Baina Jokin Arerio gogorra da, gero, Oso gogorra. Jokin Arerio, zenbat astetan izan zara zu favoritoa edo? Askotan. Baina gaurkoa, balillo. Gaurkoa balillo du. Bueno, balillo du. Txalo bat ere Jokinantzat. Balillo du. Gauza askorengatik. Baina gogoratu behar dugu 1.000 euroko saria dagoelak jokoan. Hauek zuen ustez, eta zuek hala erabaki duzuelako, boto gehien jaso dituzten 3 baserritarrak. Kaletarren artean. 3 finalistak, zeintzuk izango diren. Ikusi. Wow!
Jokinak esan duen bezala gaurkoak balio da. Gaurkoa bakarri balio da. Bai. Edizio honetako onena, edo onenak aterako direlako. Ainize, pozik? Gainera nik uste dut moñoa jarri duzula horretarako, ez da? Ja, suartea ematen duzu. Eman dizu, baserria lehiaketan. Txarra ez, baina, bueno. Tira da, gero ikusiko dugu, txiolariei, hor zaudeten txiolari maitagarriei, galdera bat egingo dizuet. Jon Fernandezekin bat egingo dut berehala, eta berak txioak irakurri edo erakutsiko dizkigu, zein izango da zuen ustez gaurko bikote favoritoa edo onenen bikotea. Hau da, basarritar onena eta kaletar onena zein izango den, edo zeintzuk izango diren. Zuek orantxo bertan Twitter erabiliz, idaz dezakezue, edo egin dezakezue zuen kiniela. Edurne Goiko, eskerrik asko, eman duzuen guztiagatik ongi etorri kalera. Eta zuen tokira mesedez! Gelditu gabe! Bigarren postuan gelditu direnak bigarren edizio honetan platoan sartzen dira. Txaloak mesedez! Urki eta Luzia! Ongi etorri bikote! Ai, Urki. Gabon, Urki eta Luzia. Pozik zaudete? Oso pozik. Bueno, tira. Ze, Urki. Arantza hor gelditu zitzaizun, ez irabasteagatik edo ze? Ze sensazio daukazu Urki? Bai, Bai. Mea finalean parte hartu zenun gainera azken atalaren, jo? Bai, ala da. Baina, bueno, bigarren gehatuta, pixkat hor gatzaizu arantza bat, Zerbait aldatuko zenuke? Ez. Ikusiko dugu hauen finala. Luzia gaur 10 bat emango nioke. Aurrenetik bukaera unkarrak ikusiet, eta pozin hau Luziakin finalea jatzen. Urkirik gabe tenintzan hemen egongo, kristolan indeu. Lana amaitu da! Luzia eta Urki, bigarren postua, zorionak. Eskerrik asko. Zuek ez zarete galtzaileak, onaino iritsi saretelako. Ni pertsonalki oso pozik nau nire bikotarekin, nire urarekin, oso harro. Pare jauna tokatu zait, gaur kristolan hain du. Ikusten duzu Luzia, Jon. Oso ondo ikusten dugu. Beste usteatek ore, behakin eozein tokita juteko guztua. Berezia, oso berezia izan da, egin duzuen lehiaketa. Ezin izan du irabazi, talde erdinaren gatik egin nahi genuen, indako lan guztia haien gatik da, zuen gatik. Luzia, nolakoa izan da zure ibilbidea? Netzat pertsonalki oso berezie. Zergatik? Nik uste eta harremanen gatik. Azkenen, finale heldu geha, baino garrantzitsuna da nola heldu gehan. Eta zenolako harremanekin dituen ze bizipenak, hoi da netzat baserriatik eramaten duten garrantzitsuna. Saria zuretzat hori da? Bai. Urkerentzat ordea, beste saria, ere, irabazik izan balu, Urki, esaiazu. Bai, ben finalea jatu izkeo, hoxe. Bai. Arritu egin zaitu emakume honek? Bai, pixka bai. Zertan? Nik enun pentsatzen. 10 bat eman diozu, azkenengo... Bai, bueno, ni pentsatzen eta aserati, enun pentsatzen finalea aiature ingo ginerik. Eta orduan, nire lana bakarri iztala izan. Luzianari haundi izan dela, bestela... Ustu egin zineten, Alata guztiz ere, begira, beste irudi hauek ere komentatu nahi ditut. Finalekoak baino, lehen ikusi dugu, aurreko auzolan proban, bira, Luziak ja badaki. Bakit zer datorren. Asko komentatu da, Goiko barrez hasi da dagoeneko. Asko komentatu da, zure sufrimendua batzuek salantzan jarri zutelako. Bai, bai. Eta, kritika hoien aurrean zer esango zenuke? Bakoitza den bezalakoa dela, eta, bueno, nik uste, ni ustu nintzen, nik hoi dakit, eta gero bakoitzak nahi duena pentsau dezala. Urki, dana eman zuen? Bueno, Venga, Urki. Beha behintzat, beha gala esan dut, eta eman izango zuen. Nolakoan, Urki, Berak ala esan du, bai, berari ja galdetu diotu, hain zuri galdetu duzu. Venga, Urki, esan, venga, bota. Eta ikusi dugu.
Zuen artean ere tirabira bat egon zelako. Zer Zuk ere gertatu uste zen, bai. zenuelako, aizu, aurpi horrekin tal. Baina kriston kabre hartu zuen. Hartu zuen? Txagola da, pumba, eta ni hola. Esaiuzu. Barkatu. Urki. Serio, denbora pasada. Esaiuzu. Ni momentu hortan, esfuerzo handi bat itanen, nahi behintzat, eta jende asko ikuste diot, kolorez... Bai, barkatu jazu, baina nik jakin nahi detena da, nola esatezun, ez detela esfortzu aurpegi jarri, atzean bazauden. Bukatutako ikusi nizuna aurpegia, baina bueno. Baina nik uste ez da hori bakarrik. Nik uste sokan enotatuko zulako. Bai, seguro baietz. Ez. Zu sokan zeuden bai, ez da hori notatzeko. Berak esan zun. Lucia, gero finalien adibidez, lastopardo eramaten da izinean, ikusi zitzaizun sufrimendu. Bale, baina diferentia da, nola zauden hola. Hola jarrita, normal, oza, muitu gabe, o... Lastopardo eramaten. Muitu bertzeala. Beste zozera, Urke. Ni pentsatzen momentu hortan, pixkate indarra gordi nahi zintula. Ni pentsatzen, zu momentu hartan, ni pentsatzen zinon, ni asier baino gehiago nitzela, sokan. Eta orduan, gaizki kalkulatu zinon. Gaizki kalkulatu. Benetan, bikote xelebrea. Bat behar izatea xelebrea. Txalo bat hauentzat, benetan, bereziak direlako. Begira, Edurnek eta Goikok eurek buruan eta bihotzean izan dituzten familiakoak edo lagunak gogoratu dituzte. Lucia, zuk garaipena Jokini. Jokini. Jokin eta Andrea esan nun. Jokin Andrea eta talde urdine baino. A ber, nori dedikatu zion edo dedikatu nahi zion? Aurrena Jokini. Jose, Jokini. Nego disimuluan, Andrea. Lucia, Jokini. Eta Jokin hemen dauz esan behar diozu. Esaiaz berriz. Bueno, ez que askotan esan diot ja, Osa, netzat, esentziala izan dela, eta berak daki, nahi asko aportatu jala, eta azkenen, bueno, kriston harremana daukeu, eta, bueno, eske, biok dakigu, azkenen. Baina aportatu zezen zutan, Edo bihotza apurtu indizu. Aportatu bihotza apurtu. Ne bihotza kriston ondo dau. Baina aportatu zezen zutan. Joe, azkenen, ordu asko die hor, eta gauza asko gertatzen die, eta emozionalki norbait eukitza hor, eta baita, egunerokatasunen, joke, zabateak guztita, nik hor usten itun da, zertarek urki adibidez, nizarrik Jokin, papera sartzen zuten, eta baten jute zein jaita. Ondo zainduta egon zarela. Oida, txorratu die, baina egunerokatasunen. Urki beti despistauta, orduan bate zain din behar. Hau oso hona da, ez dakit planoa, Andrearen planoa ardez dakik eguntze ja, negarrez dago, baina parrez dagoelako. Hori da zerbait gorretzen du lako. Hor, Andreak badaki zerbait. Nire lankideari esango diot, foko, oso ondo. Hor, Andreak badaki zerbait. Hartu, Andrea. Beira, hemen, eserik anez da. Andrea ze, konta edazu. Hauek, zelan esan du Lucia, esentziala izan dela Jokin. Bai, izin da. Eta zuk zer, esentzia hori nola nabaritzen zenuen, bien arteko harrema. La risa floja, dino. Ei, bitartean gauza bat egingo dugu, zigor! Tente jarri da, zigor! Gabon, oain arte ez da atera ba? Joku zikine. Joku zikine. Era ezberdinetara esan da urki, baina badakizu zenbat aldiz entzun dugu joku zikina hemen. Ez dakit. Oantxo bertan. Zuek ere ikusi, urrengo bideo eta zenbatu. Astero? Joko zikina norbaitek salatu badu hori zigor izan da. Ja, joku zikina. Joku zikinakin etorri zaren buruan. Beti egoten da joku zikinen bat. Ni ez dut joku zikinain. Bueno, joku zikina... Beti joku zikinak izan du. Joku zikina o estrategia. Eta estrategi jokua da, joku zikina. Nik uste ez da bela inungo joku zikinik. Hori joku zikina da. Baina hori ez da joku zikina. Joku zikina. Zigorre ez duela joku zikina egin. Joku zikina gibela uste. Bagit joku zikina ondara eta hori guztiak. Talde urdina joku zikina inez. Joku zikina
aparte arauak itzituzten bete. Joko zikina egiten dena gaki hemen, Ulertzia joko zikina entzuela. Joko zikina izan bada, hau ber. Beraiek joko zinakin hasi ziela. Eta nahi hori etzai joko zikina iruditzen. Igual etza joko zikina izango. Lehenengo jakin imiko zuzera joko zikina. Ez joko zikina. Ez da joko zikina. Eta lehenengo hozi, zagu garatzen. Joko zikina joko zikina da, baina legala da. Etza joko zikina izan. Fandala joko zikina gatik. Hemen joko zikina ondak. Super joko zikina, ultra joko zikina, Hori dela joko zikina. haunetzako joko zikina ez da. Joko zikina gana izun bezala esan. Hola, azten bagara, dana da joko zikina edo ez da joko zikina. Joko zikina. Nik hemen programa honetan haine ez dut aitu hitz hori. Talde urdineko urkik. Oiona. Ondo bukatua. Bai, baina zuk esan diazu bideoa ikusten ari ginela nik zigorri izen aldatuko nioke. Bai, zoze jarri beharko jo. Joko zikina izena. Hemen peton. Claudio, nik esan diot marka registratzeko. Bai. Garrantzitsua dela zaida planteatzen liburu bat ateatzea joko zikina izenburuakin. Zigor galdera bat. Zuk salaketa edo urki salatu zenuen joku zikina egiteagatik. Egin aldu? Bai. Esa jazu hemen da gota? Tengo, proban ez, baina bigarrena, hirugarrena, laugarrena, bai. Lengua libra bentsat. Zigor, igo handi ez tegi, joko zikina zer da. Gane jende askok ez. Iguai, jarregi ez. Hemen programa honetan, baten joko zikina izan den. Zea, programa. Irekin ados nitxok. Irekin ados nitxok. Bai, baina behin, hauek orduen... Programa baten izan den, joko zikina bestek. Han, ados haudete? Zigor? Ez. Ez. Ez genuen espero. Belarmetarekin, Telmo? Opa, Telmo. Gaixo. Belarmetak egiteko, gogoratzen duzue? Auzolan proba hartan, zer gertatu zen? Barkau. Auzolan proba hartan, zer gertatu zen? Bai. Gogoratzen duzu. Bai. Zuk pilatutako belarra bat batean desagertu gintzen, eta antza denez, hemen... Batean desagertu. Ez antzan hori gertatu, ez? Nik ala ikusi nun bentsat. Urkik hartu... Nik iten ditu mendileak, eta buelta maten uneak otxe, belarrik. Eta zer gertatzen zen hemen, rakatunga egiten zuen honek. Zoze bai. Hori joku zikina alda? Hainize? Eta nik uste bat talde bertan egontzala, ez? Esan zixola izazkunek garbi joko bertzula, ez? Izaskunek? Bai, baina izaskun orduan bere honetatea ateata zer. Bere honetik ateata zer izaskun. Bere honetik aterata. Bai, pixka gero rasaitu nunik. Bai, ze? Joko zikina edo. Zer uste duzu honetaz? Ene honetatik pasauta. Ba, pixkat hartu zuen, baina be honen jarri nahi non pixketa hori emateko, baina ba. Baina nahi egin horrek etzian esan belarra. Baina beak nahi gabe itxezon, kitani bezala dana ematezon, eta... Zurea etzela belarra. Belarra dena, na? Bueno, izenik etzekan, baina ez dakit, nik indako lana badakit ze lantzan, da beak indako ere, bai. Azkenian joku zikina sartzea, ez da joku zikina, baina nire ustez garbilarez. Joku zikin gehiago non ikusi da, gorrien taldean edo urdinen taldean? Zeine galdetzeiok. Nik guztiei. A ber, hemengo, non ikusi duzu joku zikin gehiago? Nik argi ikusiat belarra inorren atzala, eta hasierra moituzun karrua jokinen atzala. Hori argi ikusi zen. Eta hori da joku zikina. Eta urkiren aizkorakadak jokini eta goikori? Joku zikina. Kontuz ez, azkenean, lehiaketa batean kontutan hartzen ditugu frogak, baina baita ere, gero gertatzen dana. Oira traizioa, ez joku zikina. Traizioa. Jo ze traizio. Hainizak ez egin nahi du bai. ez, izetak esan du nahi erantzuten, azierrek moiuzun karru esan dezuzala, zeana, baino, jokin sartu zan bidie azierrena zan. Bai, azierrek azilegu zan. Inorrek etxun esan bideo berri esan egan. Karru nietzun jartzen. Karru bakoitze berri esan. Ez, oz esan ni hazi baldin manaiz bide irikitzen. Jokin lagundu batzion bideo hori irikitzen, azierrei, bila handi pasatzen libre esan. Ni hazi baldin manaiz, hor jarrizun oztopo moduan iteko. Orduan ez da Asier eta Tania, laster helduko dira. Gainera, gogoratzen dut, Asier eta Jokin aurrez aurre jarriko ditugula eta jakina. 9. atalean izandako desafio horren inguruan, aurrez aurre esan beharrekoak entzungo ote ditugu, jakingo dugu, laister. Dena den Goiko, zure kontra ere salaketak egon ziren. Joku zikina egin omen duzulako. Bai, hartu mikrofona badaukazu. Badaukazu, hitz egin dezakezu. Zer,
Txekorrekin Bai, gertatu. Txekorrekin izan zen. Nok egin zuen, Markok ez altzuen egin. Edo norbaitek egin altzizun. Edo Zigorrek. Zigorrek esan zuten jokusik inauela. Markok ere zerbait esan zu. Hor inaugura usagoen uste dut bere hitza. A ber, nerea izan zen atean jarri nintzala. Zu atean. Zuk ere orduan jokuzikin egin duzu. Ez. Oie, behaiek esatu zuten. Atea argazkia bestela. Ni iskinen egon. Goiko eta zuk inzinuten berdin-berdin. Bai, berdina, bai. Ni ez dut esan goiko intzuna, baina ni erdian ez neon. Goiko gintzauen zuk inzinun berdin egon erdien. Ez. Hemen inigo zerbait esan nahi du. Ina eta esan, jende honetan, programa honetan jendek nea asko iten dola nik, ez te jokuzikin ikusi inu, nik danak, ikusi agoitza bere intentzu guztikin jarri du, baina inorrek ez din jokuzikina. Ez du inok egin, jokuzikinik. Jose, zer? Zuk ikusi dituzunak, hemen esan dakoak ere gogoratzen dituta, noizean behin ere jokuzikina ipatu duzu. Ba, urkik esan dik jokin da xierrenen, etxoan arauik. Arauik ez baldin maztuan, etxok ez da jokuzikinike. Punto. Ikizatek neken bezala, belarra danana baldin badek, kasu hortan egizan dek, momentu baten bakarrik ondala. Orden, beste motorren jotzeik, beste eta etxo arauik eta punto. Jose, hoi ez baldin bada jokuzikina, zer da jokuzikina? Zuek aipatu dezue, kale urdinen jokuzikina indola. Baina, asier eta jokinena ez baldin bazan izan, ze izan da jokuzikina. Baina, arauak jarri direnean ere, jokuzikina egon omen da. Edo salaketak egon dira. Nik esan ean urki, kaso, baserritar batek batzekik belar pila iken donen, ura norbaitek egin dola. Laura ez tek hartu behar. Dananadek belarra, bale, baina bakik ura norbaitek bildu dola, Eta baserritar batek batzekik karroare beste baten egela. Baina hori diferentea zian. Azoka! Santomas azoka! Aurten, bertan bera galditu da baina Natalia daukagoenek! Haupa Natalia, gabon! Santomasak aurten ez dira, bertan bera galditu direlako. Horregatik ekarri izuet, txistorra pixka bat. Ze ondo! Gainera Luzia donostikoa da, berari lehenengoa. Bami esker. Ze ideia ona izan duzu? Amaia, nahi dut Ni bai. Eskerrik asko. Natalia, nik bat. Natalia. Bai. Nio, beroa ongo alda. Beroa egongo alda. Bueno, ez dakit nahi. Berotzeko. Natalia, bero alda o txistorra? Del tiempo. Txalo bat, eskarrik asko! Natalia! Eta Santomasak, ez dira egingo ba, zera aurreko urteetan bezala, baina gutxienez omenaldi bat egin du. Luzia eta Urki, bigarren postua lortu duzu, ez da gutxi. Zorionak eta ongi etorri kalera, zuen tokira mesedez. Badatoz, soinua, zuzeneko irudia, traktorea, ikusten dugu, hurbiltzen hasi da traktore hori. Eta traktore horretan nortzuk dauden ikusten dituzu, ez da? Hor ikusten dut, Tania eta Asier, heltzen ari dira. Buen ibilbide gora beratxua egin eta gero, azkenean finalera, eta finalean garaipena lortu zuten. Orain, baserria zuzenean azken saio honetan eurek daukate protagonismo handia. Hementxe dira ja dagoeneko. Sartuko dira, ateratzen da Asier, Tania, ongi etorri eta txaloak bigarren edizio honetako irabazleentzat. Asier eta Tania. Zorionak, ikote! Zorionak eta eseri, mesedez, eseri. Asier, Tania, Tania, oraindik sinistu gabe. Bai, oraindik sinistu gabe. Sinistu gabe. Aurpegi horrekin zaude, irabazi zenuen momentutik, aurpegi horrekin. Berdina, ez? Berdina, ez da. Asierrek argi, zeukan, baserrira zetorrela irabaztera. Bai, helburu hori zen. Gero bete, tideia beste gauza bat da. Bueno, momentu txarratan da hori pentsa eta aurrera eta eskanien lortu genuen. Momentu txarrak onak ere pasa dituzue, baina txarrak, gizona, emakumia. Gogoratu dezagun, hauen finala
nolakoa izan den. Nik alegin dut oin asalduten, berriro asalduko txat. Agindutako ainezkero, nahikoa da. Bea, Tania! Momentu txarrak eta honak eukiduz, baina bizon harti nik geuz asko ikasi duzela, ez bakarrik biharra, konbibentzize, alkarre respeta, eta bueno, ni oso harro nau, ni itaz, baina berataz gehiago. Venga! Eta Tania ere ikusten dugu, lehen aldia izateko ere, ez doala gaizki, behiratu Asierrek zekallo dauka. Asier badoa berriro. Basarria saioko irabazleak, Asier eta Tania, zorionak! Ez dut sinisten. Aita! Asier eta Tania! Asier, irudi hauek ikustean zer pentsatzen duzu? Zer etortzen zaizu burure edo bihotzera? Tanatari. Emozionatu egiten da. Bai. Bai. Basarrian hori ere aurkitu duzu, deskubritu duzu. Emozioak ere. Bai, askanien barruen topa eskero beti dozu zer. Eskututen txune. Familia alde batetik ez da. Bai. Norengan pentsatzen duzu, Asier? Atxitxe eta mumak. Askan urtien amuma bizek iltaztezko behitea, ez da, bueno. Urtego horra izen da. Danak izen gara baserritarrak, parte biztatik, aman parte daitxetatik. Da, bueno, ni dana irekatxe hostia, atxitxek, amumak, da gero baitxek, batez baitxek, bai, detai asko bedarre bat, atxitxegaz gaztetan, behizek erazten amumagaz, kalera saltzi zegoen ez ni, eta, bueno, horrek oroitxapen danak. Danak bat. Bai, barrur eta eskanin badana bota desuz. Da, bueno. Hor dauz eta eskanin... Eskerrik asko hori ere erakustegatik. Zure sentimenduak... Taniaren zat, orain ikusten dugu finalean prestatu genuen sorpresatxo hartan, nor da agertzen den emakumea? Nire birramona. Zure birramona. Bai. Zuretzat ere garrantzitsua izan zen. Nire ama da. Zuretzat zure ama bezalakoa. Ni 15 urte bizi izan naiz berarekin, orduan niretzat nire ama oso gaztea zen, ni jaio nintzenean eta nik nire birramonarekin, nire bizitza osoan. Azken metroak ikusiko ditugu, hauek egindako final horretan, Asier eta Tania asko erakutsi duzue, batez be, zuen arteko konbinaketa oso ondo egin duzuela eta indarrak erakutsi dituzue. Hauek dira, azken metroetan, hau da, fardoak ja dagoeneko gurdian. Bai. Momentu importante, Asier. Hor ja ikusten zenuen? Bai, ja ikusten zen, bentaja purbetakule. Da, bueno, ja pixu berken dute ganetik, askanien, ikusten zu hor dagoela elmuga, eta, bueno. Momentu zailena, zuretzat, Tania zein izan da, traktorean fardoak kargatzearena edo ikusiko ditugu irudiak. Ez. Baina hau gogoretzen duzu? Begira, jende askok esaten, guk guztiok esaten genuen ere. Asier zegoen traktorea gidatzen, baina alako batean bera ere geistan zen. Ez nintzen ez da llegatzen. Osea, fardoak ipintzera ez nintzen ez da llegatzen. Tania, baina harrituta utzi gaituzue biak beiekin. Beiak gesten. Irudiak badauzkagu, Asierrek erakusten duen abiadura, haizu, izaten dira elektrikoak diren gesteko makinak, baina makina batek egiten duen lana, baina asko sobeto egiten duzu. Horrek ez da faien, elektriko argitze junezkero, adios, horrek ez, hori hor dago. Baina, aluzinatuta, eta ez zu bakarrik, Tania? Tania, belegante. Zenbat aldiz egin duzu zure bizitzan olakoak? Inoiz. Eta horre erakutsitzen nuena benetan argigarria izan. Egia da, nekienea, ez dut inoiz egin, baina jendea kontsejoak ematen zizkiaten, hor baserrian. Eta ikasi duzu. Bai. Ez da txarra. Horri eskerrere, garaipena lortu duzuelako. Ordu asko okiduz, gero konseguke moteko, da hau bada torrolan inbidu besti, inbidu da, bueno. Bai.
Bueno, polita da, irabazi duzue, handia gainera, eta hemen emozioa ere erakutsi duzu, eta izu, emozio horiek askatzea ondo dago. Baina, alde ilunak ere, edo kritikak ere izan dira, irudi batzuk ikusi nahi ditut. Desafioa, 9. atalean izandako desafio polemikoa. Asier, asko hitz egin da desafioaz, eta Tania tratatzeko eraz. Zuk Tania tratatzeko izan duzun eraz. Zer daukazu esateko, Asier? Bueno, nik uste dute jentie sartun dala, sartun estan bidan lekuna askotan, iritsi jemoti libre da. Taniak personalidade neiko deko, berak esango dago esan bidona, nik esati ez da balizio, bai. Neiko deko esateko txarto sentidua momento baten, nik hasikeratik ikusten da beizen proban agobizi izan, animeten, gatxan proban animeten, da horten txino momento baten, hostia bat esati edo, negu abotxa fuerte edo lan, ez da betxaten txarto tratadotenik, momento baten bez, ni hortik tranquil nago horrei, da bera dago hemen esateko, berak esati da dagona, balizio dona. Nik hori argi utzi nahi dut, nik ez dut uste Asier tratu txar batean tratatu didala, nik gogoratzen naiz 24 ordu dira, eta nik zerbait behar izan dudanean nire momentu txarrenetan Asier egon da hor nirekin, izan da nire bikotea benetan. Esaten dutena, berdin zaitz, ezker realitatea ez da hori, eta nik ere, ni behar dut ere horrela igual hitz egitea, ze ni bestela ez dut, ez naiz esnatzen orduan. Kritikak entzun ditugu eta Asier eta Taniaren iritzia jakin nahi genuen. Tania, ala eta guztiz ere kritikak zure kontra ere izan dira, baina, adi, lehiaketan bertan, lehiakideek egin dituzte kritika horiek, ikusi. Taniak esan diuna, belarrak kolore desberdin ezekela. Ino kaletarra ze jakingo ere. Tania potaideik, ez? Ez guztuten ez ondo. Uste dut ez dela baloatzen nidan, Izaten zagoen berak fama bakarri ni dauela. Nahi dago irabazi favoriton, publikon favoritoa, penea moten, eta hori gure izan indozku. Taniari txiki bat, txiki bat. Bai, txiki jarri dixegu, ezin du? Gaurko proban, zu igual, maila baju honi igual egongo zela, nahi baino. Dena ematen dut eta ez da igual suficiente, baina eskenik dena ematen dut ezin dut gehiago. Asko sentitzetago ezati, baina etzat irutzen plaza hori irabazi jaukenik beak individualki. Gaur ahuleno, Tania ikusiot. Debilena, Tania ikustet. Ahulena ez naiz. A ber, etorri da nian gure ekipora kontodu gauza asko bere ekipokuak. Ingot berba, sartukot kaka purtsubet, venga, ba. Batxo nijilla. Baina ni banak izan hau pasa bizala. Bera fate mazala beste taldera, piki-piki, taka-taka. Buah, xa. Da beleta bat moduan azkenien. Famaren gatik, etorri zarela baserrira, pena ematera, publikoaren favorito izateko. Eta haula, ez? Eta haula. Bai, nik uste dut hemen denok tontoak ez garela, eta etorri bagara telebiztara, bueno, bakoitzak, ez? Etorri da nahi duena egitera. Gero, nik hor ikusi dudana, nik... Fama lortzera etorri zara? A ber, fama lortzera ez, baina nik ez daiz etorri baserrira irabaztera. Nik ez naiz etorri baserrira irabaztera. Esaten duzun, nik zure bilbidea ikusi dut ascendente modu eme bai. Ni zure finala zorionak ematen dut, porque nik uste dut dan eman dozula hor. Baina guri esaten zuzkuzuna, batzutan zesaten zan. Baina hemen denok etorri dira, benetan etorri zarete guztiok. Bakoitza arrazoi desberdin batzuk batu. Venga, eske... Batzuk ez erran, zer? Tania, esaten duzu hauek ere, ospea edo... Guztiok, baina ez esan ez. Baina nortzuk, goikok. Nik esatut nire agotik hori ez da laburten. Ez da beharrezkoa esaten batzuetan, Nik bai esan dut, nik niri gustatzen zai telebista tal, baina nik ez naiz, eta esperientzia bizitzera, baina nik bai esaten dut, baina, bueno. Esaten duzunean ez arela bakarra nortzuk etorri dira. Ez naiz bakarra. Eta nortzuk? Ez dakit, baina ez naiz bakarra, seguru. Ez dakit ez. A ber, asuntoa da, Tania, eurek esan dute zuk
lortu nahi izan duzula pena emanda, da ospea eta ezakiz ere. Eta zuk esaten duz, ni ez naiz bakarra. Eta begira, zertarako balio dit, ez nago ez da hiru lehenengoetan. Irabazi duzu, Baina irabazi inozu gutxien. Ez, baina Tania, esaten duzu ez, horko beste batzuek ere gauza edo antzeko helburua izan dute. Nortzuek? Ez dakit. Nik ez dakit nork etorri den nire bere pentsamenduak. Idane? Ni lehenzke nagoa entzuten dena. Mikroa, mai. Ez, baina mikroa erabili. Dut eskutan sin más, nahiz entzuten Taniak erraten duena, baina bai da egia Taniak bai arrantzula, bai naizula etorri fama hartzera. Pena ematera hori ez dut uste. Baina, onartu egin, baina zer dago txarto horretan? Deus ere, pena emateara hori ez dakit, bai errantzula, hori. Nezula fama hartzera. Andrea. Errandu, admititu du, jazta, ez dela bertze munduko gauz bat. Zuk esan duzu ere, hor iruditan ikusi dugulako, Goikorekin komentatu duzuna. Bai. Fama lortzera. Bai, hasi más. Osa, igual hori nime bai esan hon base esan zauen, pues sin más. Egon ginen komentetan esan ginen, base esan dos juntas sin más. Es que bai, es que azkenean etorri gara telebistara eta... Hori petatuk aritzek erraten zuen, bere ere gustatzen ziola xaltxa sartzia eta hori, osa, zu ere bai heldu zinela. Fama lortzera etorri zara, petatu. Zer, ni? Ez, dino, bidanik. Ez, petatuk ere beraten zuen, bai nire gustatzen zitola xaltxa sartzia eta bai nire gustatzen zait roi hau, bertze bat, osea... Nei finalean eotea, nei postuko ziren finalean eotea, adibidez beregatik, ni etorri nintzen pixka posturo pixkatik. Hori, ni ez da txarra, sano, osea, sin más, osea... Gauzak diren bezala. Orduan Taniak arrazoia du. Foko, kaixo foko. Txalo bat fokoa manipulatzen eta kudeatzen duen lankidearentzat. Postureo egitera. Orduan Taniak arrazoia du. Maider. Nei iruditzen zait hemen 24 pertsona gaudela eta bakoitza etorri dela helburu ezberdin batekin. Helburu guztik iruditzen zaizkit onak. Eta ematen dut Asierri askotan esan zaio eski irabaztea etorri da, nik usten dut 24-etatik 24, beste bat igual ezagun eitea, beste bat esperientzi berri bat bizitzea, beste bat demostratzea emakume baserritarron badala, beste bat, eta zer dauke txarra. Baina Taniak arrazoia du esaten duenean ez dela bakarra, hau da, telebista gustatzen zaiola eta... Nik hori ez dakit. Aritz, bertzia, adibidez. Nik uste hemen gauden gehienak, 3 bolak enduta, gehienak etorri dela buscar un poco la fama. Ni ez. Ados? Ni ez. Ni esate, 3 bolak enduta, beste guztik etorri ez. Maiderrek esaten du ez, ez. Ba, begira, orain fokoa mesedez Maiderrengan, jarri mesedez fokoa Maiderrengan zerregatik. Zorionak, Maider, zure urte betetzea! Zorionak, Maider! Zorionak, Maider! Zorionak! Hogeita amabost edo, Hogeita iru. Berrogeita lau! Emakume baserritarra! Zorionak! Begira, benetan, finala ikusi eta gero oso unkigarria da gainera zuek irabazten duzuenean, talde gorriko taldekidei dedikatzen diezuela. Izenak aipatzen dituzue. Zuek hemen talde gorrian izan duzuen harremana oso intentsoa izan da. Eta horren adibidea badakizu zein den abesti bat. Zuen maitasuna, gauero emandako goxotasuna, asko eskertzen dizuet, ondo entzun lagunak, hause izan bai da, elkartu gaitunak, bihotza gorri, zapia more, bidean joan direnak, gurekin daude, deno bat eginda, amor eman gabe, gorriak beti gorri, gorriak jotake, gorriak jotake, gorriak jotake. Venga, gorriak jotake, venga, nik inciso bat inberda. A ber, esan. Kanta unun kanta, 50 aldiz da jarritu zuen, bilak okerrenak kantatzen dutenen, tio. Gustatzen zaigulako zuzenekoa. Orain egin, venga, orain erakutsi. Venga, abestu. Abestu gizana. Ez dut inoiz aztuko zuen maitasuna, gauero emandako goxotasuna,
asko eskertzen dizuet, ondo entzun lagunak, hause izan bai da, elkartu gaitunak, bihotzar horri, zapi amore, bidean joan direnak, gurekin daude, denok bat eginda, amore mangabe, gorria beti gorri, gorria jotake. Ondo! Ikusten, zuzeneko. Ai ama! Bueno, zorionak. Eskerrik asko. Egin duzuen guztiagatik. Erakutsi duzuen guztiagatik eta azenolako abentura erakutsi diguzuen, Da, nik ukitu dut azken joarea, Bai, ikutu duzu horri ikusi dugu, Azkena ezin da esan auskaloa, agian hemen joari ateratzen dugu momentu honetan. Eskerrik asko, zuen tokira mesedez, Tania, zure tokira Asier gelditzu hemen. Txalo bat, mesedez, Taniarentzat. Asier, altxau zaitez, mesedez. Nik, talde urdinekoak ziren aurkariak, baina hor, talde urdinean aurkari bat, aukeratuko bazenu edo aukeratu behar izango bazenu, zein aukeratuko zenuke? Zein ikusten zenuen lehiaketan guztiok ikusten genuena? Zein zen zure arerio handiena? Arerioa, tanatiez, bai, holan fuertien jokin. Jokin? Jokin etorri, mesedez. Etorri, mesedez. Iragarri dut, hemen, zuen tokian, pixka eta aurrerago, hortxe erki. Hemen dauzkagu biak, askorentzat, liderrak izan direna. Talde gorrian Asier, talde urdinean Jokin. Ikus dezagun bideoa. Venga! Telmo hostias itxilotxie! Hemen kapitainik baote da. Asier. Maider, zu sakatu da, bera dirigidu. Bota! Venga, Asier. Venga, Asier! Venga, Asier. Asierrek lan txukuna. Venga, gorrindarra! Hala, neolan, irebazin bide. Asier, Doriona. Bale, eta gauzako kretzen badian nori egingo diego kasu? Jokin. Ba! Bi! Dira! Zure taldekide Jokin ikustea konfiantza ematen dezu, Apaltasuna. Erkizia, hor izaskun hor. Golpe bat faltatza jo ona, eman bat ona, bat! Eta borrokako gogu hoi. Wow, bale! Ia! Urki jota ez zanatzea, Naiz eta 20-21 urte izan, baserritar modelo bat. Amaikak eta 32 minutu Jokin eta Asier aurrez zaudete. Bai, Ez niri begiratu. Begiratu zuen aurkariari edo aurkaria izan denari. Jokin, Asierrek ze gaitasun nabarmena edo zein nabarmenduko zenuke? Bere aspektu edo puntu positiborik handiena, zuk ikusten duzuna. Proba ontako, lehiaketa ontako baserritarra dala. Baserria programako. Baserritarrona? Baserritarra, da. Baserritarra, pues, baserritik bizia, baserritarra, eta baserria programako hi baino gauzo behi zer doa. Asier, Jokinengan zer ikusten duzu? Ona? Ona burue, fizikue, gauzak askar plantieo, askarin lehiaketa baten, baserrizen tempora gehiago dekozu, lehiaketan gauzek harin inbidiez. Segundu bete asko da. Eta bera buru ona dako, fiziko ona dako, ez dako faiorik. Baserritarrona da? Jokin baserritarrona da? Zengo da, baserritarra segun zelan guzun kalifiketie. Baserritarra... Zuk aurrean ikusten duzuna baserritar ona da? Bai, baserritarra, ez dako... Eta zer gertatu zen? Uniko ez dakina galtzin, aprobet. Galtzin ez dakizu. Eno, txua. Beti ire bat zin jauta barduna ez daki galtzin. Horregatik ez dago itxuta. Claro, txauri da. Galtzen ez dakizu, Jokin? Ni uste dakitela galtzen. Ni beti izatet, galtzen jakin beharra da tirazten, bai. Lehelo galtzin jakin bide ire bazten jakitzeko. Eta berak ez daki?
Bueno, hor ikusi da, apurbete... Non ikusi da? Ba, telebizioen etordan indari. Baina desafio hartan? Ba, desafiotik ero, eta bertan be paiek moten modoi gorrizeri prueba, ba, ez dago ados besti, ba, bueno, ez da batxuk bezkaron ados, bai, paiet inona, ba, misa, eta ba, zein gozua. Galtzen jakitia hola baloratu behar badeu, nire guztet asierrek ondo itionian, danantzako do ondo, kalixe para todos, baina gaizki itionian, ba, igual, kulpa besti ere gotezkit dola, ez, hola hasi behar badeu galtzen ez jakitia eta irabazten jakitia, galtzen dana galtze du mina, ike bai, nike bai, eta irabazten dana galtze du poza, eta nire uste beti izango ala, baina beste gauzparek, galtzian, gauzak gaizki hartzia, o besti faltatzia. Zuke galdu zendu nien, o galtzai etxaten montzu nien, zuretzako gantzaire basin zuen, galtzai etxaten montzu nien, ona etor zinen, da zeure arauen barruen, zuk ondoin zendun, eta ni ba tramposu zikine, da nik ez tekote nondik agarra. Tramposua. Nik ne arauan barrun, zeure arauen limitiak hortzeu dela. Baina nik egin esan ninduko momentun asierrek ez da irabazlia. Zuri emantzuten irabazletzat, ba irabazlehen dizuta, jazta. Baina ni eneon ados, nire limitien barrenen hor pasatzen egin. Baina limitien, operan limitietan sartzi arauek, ba hor baina, oie. Baina hor ja betiko hauaz, baina arte ez du soluzionatu eta baina ez zituzten soluzionatuko duenik gaur. Horre soluzionata da hori, ba errez ganera. Niretzat errez do soluzionata hori asuntu. Ni bertan bukatut esan otxan ganera, zeitza akorraten masarie, niretzat geusiaka bat adela. Kampun belagun, da, ez du, mal rollorik, nahi txeire basio galdu, mal rollorik ez dela ber. Ba, bueno, gero ba, nopean buru defendidu biharra edo ez, nik argi dakot, proba hortan, argi, ni injoten lana, bera ikusi duen ondauen. Niri itxi neure lekun da, gero junzadan bidetik joan bazinen, hor esan eselako liorik ongo, eta nik irabazko neuen, nik egin bere karro ikutu, baina eske betiko aguaz baina esan gute, ez zeon legeik. Bale, baina ez zeon legeik noaino, hor, ez da ez nire kulpa, eta ez nire kulpa programana. Bueno, baina gauzoa desango txut, zuk karroa emin zendun eurrin, ez da? Bai, baina ikutu gabe zera. Bai, emin zendun eurrien. Nik hartu mano nire karroa, da zurie kendu barik, nire espatie, zure gani nimin baneuen, zurie ikutu barik, zuk zeingo zendun orduen? Zeingo zendun, betiko aguaz, eta ze pasako zan? Bai, orduan ez esan, nik kendu inotelako, nik kendu baripe, zure ganien itxibanoen espatie, zure karroa ikutu barik, zu zeingo zendu. Itxibazen egan? Bueno, ba, nik legea hoen jot, oie, kendu eta... Zure itxibanoen anitz... Legeik ez do, jazta. Orduan zeu ez hasi esaten... Zer izan da zierrek egin dauen gauzariko karren? Txa, ez da, hor zer dauen, txarra... Nik esan unea etorren nintzanean garbi asko. Andreak admitidu zauen, nik enkusi no, Andreak admitidu zauen, neupe ingo neuen asko momentu. Bale, ba... Oie, neupe esan gendu txartoin juleo, txarto, ba, askarin lio itzela osalako, baina nik ikusten duten, nik zuri eurreko proban, eurre erauen gurdize, basatzen sartu da nien, zuk lekuk izu zure gurdize mitxeko. Nik itxibanoen erdizen, malizi llegaz, zu basatzen itxagoten ongo zinen. Jokin. Baina zu sartu eskubitik, horretzen ningo malizitik. Zer ba, han leku itxitzunik, nik erdizen itxibanoen, zuk itxagoen inbizen zu ni pasa arte. Baina zutezen bezan geldik egon lokatzetan? Zer, zuk begiro onbizu, nik erdizen izten badot... Hor belar eta pasazan... Baina zuk lokatzetan... Jokinak ez zerbait esan. Esan, belarretan. Belarretan, ez ziola legeik, eta ni sartu nun beha horrean beharen karro ikutu behar, ni pentsa gutatzula niri ikutuko. Gero egin zuen niri ikutu, eta jazta... Eta zuretzat hori izan zen mugak gainditzea. Netzako, bai. Netzako. Zuk mugak gainditu zenituen momentu horretan. Berak esaten. Ikutzean. Ikutzean. Eta berak... Da zuk atxetik etor zara nien. Da, harina esango txut. Belarretara aldu biharik ez dau. Arau esen bat arau ondo hor. Bat. Bakarra. Zein itzen da? Nagotzen. Ni ondo aldatxe. Obstakulo bako txien, bajatu eta karga mobidu orduko. Horiz eta akau nervioso jarri zani akauna. Zuk basatzen egon zinen nien, zuk fardu hartun, da bi obstakulo guzen zu eurrera huitxi. Da, bueno, basie eta eurren azpikue. Da, eritiok esatxune, hori araue ez da eta atzera. Non esan zuen araue, ezin dena fardua pasa bestea? Fardaue, batxe batetik bestera, gurditzek kargauen bidala. Da, zuk araue intentazin duen hor saltatia. Baina ez esan zuten? Da, esan zuen lekora juen. Da, zein nun? Lekora juen. Bai, intentazen duen. Baina jazta, baina ondo inun, geho? Bai, zure intentu atzetik onzan nien apasatie horre onda. Da, gero han ikusi zunin kriston mentajiaz nula ni, etorritxe eurrin sartu espatie, jode, bedalarra arte barrure. Kriston mentaja, eta gero bire osua ingenun bakarrik. Osua, dana, biria bakarrak iri genuen osua, geho, Azikatetik dana iriki genuen. Eta zu joan orduko zeiztazu, gurdizen azpize bedarrez bete. Eurritik eta atzetik, jera arte azpize. Oizu karro ikutu eta geho izan zan, Bai, ordunez esan bidinzule, bai, alela ez
estorbaztazuan, betestazu errudak eurretik atxetik, zuk imiztazu moduen, nik ganin jarri baneuen, hola nongo ginen orduen, segur zuk ezin daikutu, bizok ez jarri? Ez que betiko gauzea guaz, ez da guztasuk bukatzen. Bueno, bai, nina hori arrazoi Dena gokitaz. den, konturatzen zarete, hau da lehen aldi aurrez zaudetela, ura gertatu zenetik. Claro. Baina beha, azte gote. Aldatzen da, hemen, komentatu duzuenagatik, aldatzen da zuen iritzia. Nik hasieratik esan dut. Nik gaur enagan honea bata beste kulpa gotzeko asmoa etortzea enagan asmoi. Neupez. Personalmente esan nuen, proba hoi asteako. Personalmente ez da gatela ezer, lehian barrenen, behakin kompetizio guztiko ditzea gara, porque fuerte ikusten nuen da pikia gozala eta pikia zehola eta hori biztakoa zeon. Esan nuen, B kontra nahi nula, pikia zeholako, baina personalmente nagala ezerre. Piki ebaskanien, nik piki beneuen ikusten, ze beran taldin onda eta nine eurien da inoiz ez dukin berba bat, ez dut uste, batak beste taldi defenditiaren negutegi baten ez dukin. Asier, baina zuk jokin fuerte, indartsu ikusten. Bai, abitu urkia llega da, eta edo beste eta ia, esan. Baina, egia esan, aurrukari bezala, indartsuenen artean jokin ikusten zen. Bai. Ez da pikia txarrea. Esatet, iripare bat ikusten unian, txarra guago plazan, baina gero bestatik guztian ona, nahi bat, eta eskolai bat ona ikustian. Ostia, horren kontra guztua lehiatuko nuke. Niko izan, ez esaten pikia txarrea. Bueno, pues nio, gutxo esan nik holan, ni piki eguntetu dut, piki bi pertsona dauzen, baten txinu, no diskutiten, no... Irudi batzuk ikusi nahi ditut. Momentu gogorra. Gogorra baten. Matxaka eta matxaka, bueno, oie. Kritika asko eta hortik eta aurretik eta... Bai. Ni neupa nahi, bakotxa beran izeteko hori dago, nik persona bat edo geuse bat o joko bat ikusi barik neuke nahi kritiketeko. Orduan pentsatzen dut igual besti polan inbidela, igual ez dago eta arrazoie. Hori nok egin zuen? Urki hasi neuen berba, eta gero harrela neuen, horrezteko urki hasteko pegarik. Lucia esan zona, esan zauen, bakotxataki zer esat neuen, ez da? Nik baserritzen ninoaz, ez dut guzen, ez dut rollo txarrik, ez dut petxan ninoaz okinotenik. Dena den momentu gogorra izan zen, eta nik momentu hori ikustean jokini galdera bat egin nion, gogoratzen duzu. Eta nik berriz eskatu nahi ditut irudiak, momentu hori gogoratzeko, eta batez be, jokini, baserria zuzenean saio hartan galdetu niona berriz egiteko. Irudi hauek ikusten dituzunean, jokin, zer sentitzen duzu? Ze, egun hartan, zuk esan zenuen, eroso ez zinela sentitu, hori besterik ez. Pena ematen aldizu. Horrela gizon, baserritar bat holan ikustea. Barkatu? Ez da la agradablia inorentzako beste persona tola ikustia. Aurreko nio izan hemen. Agradablia ez da la hoxe esan unitzo horiek izan etxon. Eta poza ez dit ematen hola ikustiak. Baina nik momentu hortan nagan amorruakin, egun hortan bertan, nagan amorruakin proba gio izan zan bezala eta nasti egin izan zienakin, ez da agradablia. Baina jo ezena izuzetia. Ez eraten posten aizen niko lautiatik. Eta ez da agradabli hola ikusti inor, eta ratu pasatzea, baina... Baina pena ematen dizu? Damutu egiten zara? Nik erun ez errin egun hortan? Osea, negute gehi hortan nik erun ez errin damutu? Ez zinen egon eta, ez zinen egon. Nik esan nuen, sentimendutik proba bukatu eta ordu erdia, ordu betea, ze pasazan, netzako, gaur hemen esan detena. Begira, baserritarrentzako nik badakit sentimentu hori oso importantea dela, eta horrela, hasi duzu, oraintxo bertan egin duzun, zera, diskurtsoa edo zuk esan duzuna. Pertsona baserritar bat, baserritar on bat, zuk ezagutzen duzu hasier eta ikusi duzu bere bilbidean, gainera arerio bezala errespetatzen duzu. Persona bezala, Hor baserritar bat, zu bezalako bat, baserritar bat horrela ikusteak zer sentea? Ez dizu penarik sentia dazten? Bera joan danin oie, jakin ju irebazten etor dala eta bera, neurio pasan da, sentimentu barrun dauz da, urteten doi eta, oie, bera ikusi goten juten betxarto, nio zu, jokue da eta hori, oie, mutil gazte bat, neue behan urtitatik pasan nahi, eta ez da agradabli ikusti personi sufriten, niri ez da bentsat gustaten, oie. Igual esan du, ez da agradabli eta ez da inorrentzako guztoko guztia. Igual esan du. Bai. Bueno, afari bat egitera edo noiz, joango zaite lagun bezala? Nire partetik bai. Nire ez da denego problemi behakin
Nik hor barren pasazan. Eta hor barrun esan Jon pikia zeola eta hoxe, personalmente proban bertan esan hon, nagala ezer personalki ezerrekin. Eskerrik asko bioi. Txalo handi bat, bi baserritar hauentzat. Eskerrik asko, zuen tokira mesedez. Ufa! Azenolako momentuak. Manzisidor. Bai. Nik gatu nez, gogo pixkatekin galdetzeko... Zer? Asierri eta Taniari gehien bat biei, hemen guk katederakoek esan den guztiagatik, zerbait kritikatu balen badeu, zer ditu zaien esan dakoa, zer duten guri esateko... Kontuz, aber zer eskatzen dezun, Ez, segurazki guri joko... Ez, baina guztateko litzadake jakitea, zer ditu zaien guk hemen komentatu deuna. Eurek iritziak eman dituzte, eta euren iritzia azken hitza izan, da Manzisidor. Ez, justu Jokinek galde diezunean, baserritar bezala ze sentitzen, nik Asier hor puskau zanean, eta gero finala bukatu eta aita eta familiakin gogora zanean, hostia, baserritar bezala te toka la fibra sensible, hola... Nire bai. Esan zituen hitzekin nire sentituen itxuan identifikauta. Eta gaur esan ditunakin noin dio gehiago. Ikusita inbeste generazio datorren, famili bat, baserri mundutik bizi nahien, gauz horik nahi, Biorri. Bueno, hemen komentau izan da askotan, Asierren negarrak eta malkok faltsu ziela, ez? Ez dut uste hori niok alako pentsako unik, ez? Gauza bat ezan behar dizut, oraindik beste momentu importanteak bizi izan behar ditugu hemen plato honetan zuzenean, 12 laurden gutxi direnean, esaten dizuet hor dagoela azken desafioa, edo azken erronka, sokatiran arituko direla, zuek jadagoeneko, aplikazioaren bidez zuen irabazlea zein izango den esan duzue, zein taldek irabaziko duen sokatiran, oixe galdetu dizuego eta zuek apostuak egin dituzue. Laster jakingo dugu emaitza, baina oraintxe bertan jakin behar dudana, zera da, talde bakoitzetik zeintzuk egongo diren sokari eusten. Jakin dezagun, talde urdinean nortzuk egongo diren. Bidane uste dut bozera mailea dela, ez? Bai. Gabon, Bidane. Hola, Gabon. Erronkan beraz nortzuk? Gure taldean izan behar dire Jokin, Aitziber eta Andrea. Jokin, Aitziber eta Andrea. Sokatiran. Petatu Gabon. Gabon. Gorrien aldetik. Sokaren beste puntan nortzuk egongo dira? Unai, Tania eta Esbeta. Unai, Tania eta Esbeta! Emakumeak gehienak oso ondo iruditzen zaitori, ez dago txarto. Ez dago bat, zuei galdetu dizuegu, batez be Twitter erabildezakezuelako zuen txioak idatzi eta publikatzeko. Bakizuek gaur, baserritar onena eta kaletar onena zeintzuk diren jakingo dugula. Zuek ala, erabaki duzuelako aplikazioaren bidez. Bueno, Laster jakingo dugu, gogoratu oraindik ere zuen kiniela egiteko aukera badaukazuela. Baserritarren artean, hemen dago jokoa, hauen artean dago lehia. Jokin, Edurne edota Asier. Zein izango da zuen ustez, hori, baserritar maitatuena, onena, kaletarren artean, ikusiko dugu oraintxe bertan, zentzuk gelditzen diren, lankideok hortxe. Goiko, Ainize eta Nai. Zeinek irabaziko du? Ainize. Eta baserritarren artean zein izan daiteke irabazlea? Edurne. Bueno, guzti hori eta gehiago, publizitate tarte txiki bat egin ondoren jakingo duzue. Ez diogu garrantzirik ematen ezetasunaren arazoari. Arazo estetiko bat baino gehiago da. Gure segurtasuna eta gure senitartekoena arriskuan jartzen dugu. Ezetasuna duen pareta batek karga gutxiago jazan dezake. Are gehiago, ezetasun horrek arnas gaixotasunak, erreuman, naiz ezurretako gaitzak eragin ditzake. Murprotek liderra da Europa mailan ezetasunaren tratamenduan. Jar zaitez beraien eskuetan, 30 urtera arteko bermea izango duzu. Ez galdu zure dirua alferreko igeltxerotza lanekin. Ezetasunen baten aurrean eskatu doako diagnostikoa 900
110000 telefono zenbakira deituta edo murprotec.es webgunean. Gaurkoan Berri lantegiari eskerrak eman nahi dizkiogu emandako laguntzagatik. Gogoratu nekazaritza eta lorezaintzarako makinen salmenta eta erakusketa bai profesional eta bai partikularrentzat ezin hobea daukate. Gainera, saldu osteko zerbitzurik onena traktore eta traktoren osagarrietan. Estil produktuen premium banatzaile izendatu dute eta McCormick traktoreen Euskadiko banatzaile ofiziala ere bada. Badakizue, Berri lantegia, alegian, Bazurka industrialdeko 6. pabiloian. Baserriaren 2. edizio honetan 3 enpresa izan ditugu bidelagun. Berri lantegia, Gipuzkoan Estil premium banatzaile ofiziala eta Euskadin McCormick traktoren banatzaile ofiziala. Lumagorri, baserriko oliaskoa benetakoa eta gogoratu. Zauden modura zaudela, urduri irrikitan ez zinegonean, gozatu zure kafes bakerekin gaurko finalaz. Denboraldi osoan zehar, gugan jarritako konfiantza eskertu nahi diegu, baita une oro emandako babes eta laguntza ere. Hementxe gara berriro, 4 minutu, 12 izateko, azken baserria zuzenean. Txiolariok badakit hor jarraitzen duzuela. Esan behar dut agur berezi bat bidali nahi diot txiolari bati. Emiliri, gaixorik omen dagoelako. Emili, zuretzat musu handi bat eta txalo bat, ia Laster sentatzen zaren. Jon Fernandez! Begira, iluntazunetik... Claudio Landa. Ze doktore zatozen gaur, Jon Fernandez. Bueno, badakizu, Laster, minutu gutxi barru, jakingo dugu, edizio honetako baserritar onena eta kaletar onena zeintzu diren. Baina, Txiolandian hau da Twitterren, zenolako kinielak egin dituzte? Bueno, Claudio, dazkau kinielak era askotakoak eta azkar errepaso bat egingo dugu. Adibidez hainitzek esaten du, nahi dela bere gustukoena, bere favoritoa, Erne, Enarak esaten duelako, nahi ez baldin bada salaketa bat jarriko digula, baina, bueno, gero esan du Enarak, Jokin ta nahi esperoet izatea, hainitze izango bazare, ez ziten importako, musu bat bidaltzen dio hainitzeri. Hainitzerentzat ere, txalo pila bat, Mireiak hementxe esaten du, nerezat, baserritar honena Jokin, eta kaletar hobena hainitze izango zirela. Hementxe Juanek esaten du, Jokin eta Goiko izan behar direla favoritoak. Gora urdinak ikusiko duguea zer gertatzen den, Hementxe Kampamento Pauperrimo, Goiko eta Adurne, hoxe da bere kiniela, Txerilek, Ainiz eta Adurne, mese, eta tweet pila bat iritzi asko eta asko gaur gauean, Edurne eta nahi nere ustez irabazleak, baina ez dakit dudak dazkat, Dios zenbat duda dazkaten. Eta, Claudio, uste dut duda hauek, kendu behar ditugula, ez da? Ze jendeak jakin nahi du, ea nortzuk diren aurtengo favoritoak. Jakin behar dugu gainera 1.000 euroko saria hor jokoan dagoelako. Jon Fernandez! Doktore! Zaude, bi aldiz esaten ditu. Claudio! Txalo handi bat Jon Fernandez entzat! Pegatirapo! Martzatxoa! Gauza bat esango dizuen. Hemen baserria zuzenean, saio bakoitzen badakizuen nola bukatzen genuen. Eta nola bukatzen dugun. Nik altxa ipurdia esan eta dantzan. Gaur ere dantzan egingo dugu. Eta prestatu duguna harrigarria da. Ez dut gehiagorik izango, Laster egingo dugu. Dantzan pixka bat egin behar dugu, baina orain zuek erabaki duzuena zer den, zein den, emaitza zein den jakin behar dugu. Baserritar onena zein izango den oraintxe. Pantalla handi honetan ikusiko duzuen. Ikus dezagun beraz, zuek erabaki duzuelako edizio honetako baserritar maitatuena hause da. Venga! Zorionak, etorri mesede! Zorionak! Espero zenun? Bueno, aurreko bazetan ikusteko agatik bai, Ondo. Pozik ere, gaurkoa zen ere, zuka lehen aipatu duzu, sari handia ere badago. Baina,
Begira, zuri galdetuko duzu, kaletarren artean, gelditzen diren hiru hoien artean, zein izan daiteke? Kaletar maitatuena publikoaren zat? Talde gorrikoa edo urdinekoa izango da? Ez da egitze esango jendiak. Baina igual nahi izango ala uste. Ez urdinekoa alako, baina joarian tema horrekin da nire uste asko irazitzula eta nahi ateago ala uste jendean. Bueno, 1000 euroko saria jokoan, badakigu beraz, baserritar maitatuena publikoaren zat Jokin dela, ikus dezagun Jokin, pixka bat olan albo horretara egin mesedez, pantalla honetan agertuko baita, zuek hartutako erabakia. Zuek erabakita, edizio honetako kaletar maitatuena hause da. Nahi. Ainize! ¡Ay, ama! ¡Ay, qué bien! ¡Ay, qué bien! Ondo! Zer? Hau poza, eskerrik asko benetan. Ni emozionautu da, Jokin hor lasai. Ni kriston ikusi Baina barrutik ondo, pozik ere bai. Oso pozik. Etorri zaitezte, zuek zarete maitatuenak, nik uste dut horrek ere sensazio hona mehaten duela, zainiz, Bai, ni emozionaute nagoz, emozionaute eskerrik asko benetan. Astero, demorazun babesten ontzaten danoi, hor pie de cañón, nire jendie, eta nire jendie ez dana, baina isiseiak asko gertura dana, eta asko baloratzen benetan asko, eskerrik asko. Ondo! Ondo dau, eta orain datorrena, agian ere, hori ere oso ondo dau, 1000 euroko saria eta txekea prest dagoelako. Eta nortzuk emango dute saria, aurreko edizioko irabazleek. Hemen bat daukagu, Xabi, eta Xabiren bikotea, etorri da! Amalur Arbelaitz, txalote bat! Badator, txekearekin gainera, Xabi altxao, mesedez. Mesedez, aurrera, pixka bat aurrera, Juan, Gabon, Amalur? Gabon. Zer moduz, ongi? Ondo. Oso Bai, ondo. Bueno, Xabirekin, gogoratzen duzu? Gau hartan irabazi zenuen zuentzako ere, edarra, Pues gogora, aztu ez tebiken? Ez tegu aztuko. Ez premioa ezango guztie. Ez dut aztutzen Xabi, ez dut aztutzen premioa, ez dut aztutzen baserria, hori. Amatxu. Kristona. Baina orain edizio honetan begira. Bai. Zer esango zenieke? Relegoa, bueno, bike kriston abentura indezuela, oza, normal eruditzen zaitela biok jasotzea premioa, eta eredugarek izan zatela, urrengo dizutak egiten bali badare, jendek zuen eredu hartzeko. Amalur? Bai, niretzako ere oso eredugarriak izan zazte, bai, Jokin baserritar bezala, eta inize, itzein izan dugu, eta hoixen, zorionak benetan. Mesitakoa. Baina ez ahaztu txekea eman behar diozuela, 1000 euroko saria zuentza, zorionak! A ver, oso ondo, agurrak, baina txekea askatu gabe, hori bai importantea da. Mesedez, txalo bat eta aurrera mesedez, hauek dira edizio honetako maitatuenak, Jokin eta Inize, hor. Oso ondo, eskerrik asko, aurrera Jokin eta Inize zuen tokietara, eraman gero, taloia eraman zuena da, eta gero banatuko duzu, lasai. Eskerrik asko, Xabi, Amalur, gelditzu zaitezor. Bueno, orain ere, Lakorren eskutik saridun bat ere, edo irabazle bat ere, badago arrasatekoa da bera. Ibane Irazabalek irabazi du Lakorren saria, zorionak! Zorionak, Ibane! Eta badakizue, etxe honetan tirapu presal daukazu hori, zeinen ederra izango den. Bueno, kanta honen bertsio asko ikusi ditugu eta ikusiko ditugu, eta zuen oroitzapenak ere ikusi ditugu, eta badakizue zergatik. Egun handia gero eta hurbilago daukagulako. Izango da, ostegun honetan, 16an, eta ja aurreratzen dizuet, ekitaldi erraldoi horretan neronek ere parte hartuko dudala. Hau da, gaueko programak, bai ETB baten eta bai ETB bin, hortxe izango naiz, kontadorean dagoen diru bilketa guztia zenbatzen, eta zuek emandako ekarpenak nolakoak izango den, danak dira zoragarriak, horretan ere, saio berezi horretan ere izango gara, gaueko 10 aldera hasiko da, eta 12 eta pikur arte hortxe egongo gara. Eta ekarpenak aipatzen ditu dala, abenduaren batetik aurrera ja martxan dago, eta gogoratuko dizuet,
telefono bat daukagula, telefonoa erraza, markatu eta zure datuak eman eta ekarpena egiten duzu, kausa honetan, Alzheimerra bihotzeko gaixotasun bat delako. Eta telefonoa honako hau da. 900-750. Ez dakit ondo esan dudan, berriro esango dut, bazpada ere. 900-750. Martxan daukazue, zuen ekarpena egiteko. Eskerrik asko, egiten duzuen guztiagatik. Txalo bat ere, bai? Erronka, Amalur, Torres Etxesona. Erronka, egingo dugu. Apostuak. Aplikazioaren bidez galdetu dizuegu, zeinek irabaziko duen oraingo azken desafioa. Sokatiran egin beharko dute. Eta aditu lana egin beharko duzu gaurkoan ere. Zuk bakarrik, ez? Dagoen beste... Zuk ere bikotea. Launtzaia bikotea izan duzu, ez? Bai, oida. Ba, hemen daukagu beste aditua. Jon Areitio! Jon Areitio! Ongietorri! Gaur ere lana, baina lana egin aurretik, hau da, erronkarako gainera zuek arauak zeintzu diren oraintxe bertan azalduko dituzue. Jon, Amalur eta Jon. Nik uste dut merezi duzuelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Baserriak izan duen bigarren edizio honetan dena eman duzuelako. Dena. Eta benetan, bai programaren izenean, baina nire izenean ere eskerrak eman nahi dizkizuet, oso erraza izan delako lana zuekin egitea. Benetan, mila esker, merezi duzu. Mila esker. Erronka oraintxe bertan, sokatiran, gorriak eta urdinak. Aplikazioan galdetu dizuegu, zuek apostuak egin dituzue eta esan behar dizuet emaitza zein izan den. Hau da, aplikazioan, zuen ustez, oraintxe bertan, burutuko dugun desafio honetan, irabazleak, gainera portzentaia handia da, talde irabazlea zuen ustez, 60%, hola uste dute, 60%. Uste du, talde irabazlea, begira, lako momentuak egiten dituen negutegian, gogoratzen duzue, bietara. Normalien hona behituten basuen besti. Bai, hori teknika. Gorria. Batalde urdina! Hori da jendeak uste duen, hau da, sokatiran talde urdina. Gogora dezagun, urdinen aldetik, sokari eusten, Aitziber Andrea eta Jokin egongo direla, eta gorriek, hau da, Unai, Esbeta eta Tania, sokari eusten egongo direla. Arauak zeintzuk dira. Adituok. Arauak zeintzuk dira. Adi, lehiakideok. Amalur. Bai, bueno, sokan tiratzen hasten dianean, minutu bat pasatzen danean, baten bat atea inberko du. Beraiek erabakitako batek utzin berko du. Nik esango diez momentu horretan, ezta? Hau da, baserrian egiten genuen bezala. Aritio. Gogoratu, ongi kokatu gorputzak, soka gerrian jarri, eta baserrian ibili zineten bezain ondo gaur ere hemen aritzea. Vale. Zuen tokietara mesedez parte hartu behar dutenak eta mesedez adituak zuen tokietara erronkari hasiera eman behar diot. Apordina! Hortxe, mesedez sokari eutxi eta adituek esango didate esku altxatuta jadana prest dagoen nik hasiera emateko. Animatu ez dakeu, Bai, mesedez, animatu behar. Zenukete. Hau pauna! Hoi da! Zeinek irabaziko duen, 12 eta 9 minutu, adituok prest daude, zuek esan eta nik hasiera emango diot. Etzan atzea. Ega joken? Prest! Amalur prest! Areitio prest! Adi, lehiakideok! 3, 2, 1, lanera! Bueno, lana amaitu da! Talde irabazlea, talde
azkar jakin dugu, Etorri. Hemen orain, esaten du Nereak orain katedrako solaskideen artean egin beharko genukela, ezta? Azkarra, zeu nahi? Esbeta Tania? Bueno, baina dagoeneko talde urdinak irabazi du azken desafio honetan. Eskerrik asko bioi. Mila esker eta laizter arte. Txalo bat adituentzat! Dantzan bukatu behar dugu, eta horretarako gonbidatu berezi bat ekarri dugu. Gurekin da Albina Stardust! Hemen dator izarra handia, Albina, kaixo! Kaixo, gabo! Eskerrik asko! Eskerrik asko zu, Albina,